eta kazetari, nola kontatu ez dakinari. Eta bai, larun bata ez, baina datorren igandean izango da apirilaren 21 eta bitarte horretan nola kontatu ez dakienari ontara gatoz, noski baietz, kolpez kolpe antenatik bat. Soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari. Izan ere, ez da erraza, nondik norakoak behar bezala laburtzea, analisirako tarte hartzea, baina ene bada, munduaren akabera gertu ote dugu, baina ez da ez, hauteskunde kanpainagatik soilik, izan ere, mundu gerra teioka ez ote daukagu azken ordotakoa ikusita, gaurkoan horri guztiari helduko diogu noski baietz. Enborretan dago, bizitza, aizkorak ezain zorrotz, gabiltza. Eta aktualitatea doinu artean ekartzeko itura ona daukagunez, gaurkoan ere ez dizuegu gutxik egingo, astelena atxerik gabekoa askorentzat ziur, baina kazetariok geure lana betetzeko misioa hementxe duguna, gabon denoi. Ez dago lehengo argazkirik, aizterrazuko dantzetan, aizpak eredu, holtzan gaudegu, tradizioa eskuetan. The damage to Israel was far less than had been feared. Israeli officials said one child was hurt, and a military base suffered minor damage. Asteburuan beste kontu batzuetan aritu bazarete, hementxe duzue ikusgarria, zeru muga eta kezkagarria ere bai. Izan ere, Israelek berelakoan erantzuteko tentaziorik izan ote du. Beste batzuk diote, honen zain zirela sionistak hain zuzen ere Gaza erabat deuseztu eta Iranen aurka gerra irekia hasteko. Egoera kezkatzekoa bada, pil-pilean da, eta ez da hasteko tartan diren bestelako herrialde arabiarrek ere euren funtzioa badutela. Diotenez, Jordaniak eskuat bota dio Israeli, baina jakina dena da, Iranek bidalitako misil horiek denbora tarte bat behar izan dutela, Israelgo azpiegitura militar zenbaitzuetaraino iristeko. Nolabait ere aurrez jakinarazitako eraso zehatza eta ondo neurtua izan dela, lehenagotik Israeldarrek erasoa baitzuten Iran. Zertan izango ote dira gauzak, zer nola ote datozkigu datozen egunak? Europa aldetik, Segurtasun Kontseilua, Guterres jauna, esaldia erraz ulertzen da, argi neurtu dezagun hau dena, izan ere mundua ez dago eta beste mundu gerra baterako. The principle of inviolability of diplomatic and consular premises and personnel must be respected in all cases, in accordance with international law, as I stated when condemning the 1 April attack on the Iranian consulate in Damascus. Neither the region nor the world can afford more war. Azken esaldi hori ederki asko uler daitekeena eta kezkarako iturri zein izango ote da datorkiguna ikusteke pausuz pausu gertutik jarraitu beharko da Ameriketako Estatu Batuen babesa duelako Israelek, baina zein puntutaraino izango ote dute interesa saltsa hau oraindik ere gehiago areagotzeko. Argi dagoena da Gazan gertatzen ari denak aurrekaririk ez duela eta asteburu honetako datua hauxe duzue. Orain inoiz izan den masakre handiena dela Gazakoa, orain arte inoiz hildako aur kopuruen marka guztiak hausi dituelako. 14.000 diote batzuk, 16.000 beste batzuk, edo nola ere, entzun, Espainian, Israelek duen enbaixadoreak zer erantzun dion, Silvia Intxaurrondo, kazetariari, hauxe bera galdetu dionean. Embajadora, hablemos de Gaza. ¿Se puede justificar el asesinato de 14.000 niños y niñas inocentes en 6 meses? Pues yo rechazo con toda la fuerza la palabra asesinato.
Eta zer esan dezentekoa mandu bai sare sozialetan, nola esan, halako galdera baten aurrean zer nola erantzun. Deitoragarria hilketa deitzea euren ustetan, defentsa delako soilik Israel egiten ari dena Gazan eta ikusita zer nolako hondamendi humanitario eta giza hondamendia gertatzen ari den, genozidiotza eta jotzen ari den gertakari lazgarria, tira, gauzak honela, badirudi, oraindik baten batek freno jarri beharko diola Israeli, baina ez dagoela argi, mendebaldeak horretarako ote duen indarrik, izan ere, Errusia eta Txina baitira, une honetan, bakebide horretarako ekarpen handiena egiten ari direnak. Gauzak honela, eta protestak ere albiste ditugula, asteburu honetan izandako adierazpen ugarirekin batera, gaur, esate baterako, Euskal Hiriburuetako iturri zenbaitzu odoleztatuta ikusi ditugu. Odol kolorez, hain zuzen ere, Euskal Hiriburuetako iturri garrantzitsu edo handienetakoak izan direnak, esan bezala irudiotan ikusi ahal izango dituzuen bezalaxe. Astakeriak izpide hartu ditugula? Enbaxadorearen hitzak asaldatzekoak iruditu zaizkizue? Entzun, Esperantza Agirrek esandakoak asteburu honetan, gerra zibilari dagokionean. En las elecciones del 33 arrasa la derecha, porque entonces sí se une, no solamente la CEDA, sino el Partido Radical, y ese es el origen de la guerra civil. Que el Partido Socialista no acepta la alternancia en el poder. Erakusten duena da aldaketarako aukera erreala badagoela, pertzepzio bat izatetik haratago aukera hori erreala dela. Aste desisiboan sartzen garela, dudarik ez dago, aste honek markatuko duela emaitza, 21ean emango den emaitza, beraz, parte hartzea oso importantea da, euskal gizarteari eskatzen diodana da, parte hartu, bozka eman, ez geratu etxean. Eskerrak geurean dugula gaurkoan ere astelenetan ohi dugun bezala Maider Galardi, Gabon, zer moduz daramazu hauteskunde kanpaina hau, badakigu analisi kontutan bazabiltzala, batean eta bestenetan noski sare sozialetan, baina galdera zuzen egingo dizut. Maider, 61 eta 20, 161ak omen daki zer bozkatuko duen 120 zalantzatan, ze goratan heldu gara, honezkero bigarren asteburua pasata, apirilaren 21eko hauteskunde hauen azken txanpan? Ez dakit ikusi beharko litzateke historiko bat ea egia dan aurtengoa berezia dela eta 120 hori ezoiko zenbaki bat danik edo berez ere gertatzen ote dan eta orain dazkagun inkesten emaitzen gatik ondorioztatu dezakegu badagoela oraindik botoa argi ez duenik. Hala ere, esate detena ustete azpimarra jarri behar dela, ze pentsatzen dugu edo, iradokitzen digute zenbakiek edo iradoki aldigute edo egin genezaken analisi erraxena litzateke askok ezakitela bi talde abertzalen artean zein aukeratu agian, ez? Baina ikusiko bagenu boto migrazioa ez dago hor agian boto trasbase handiena, ez? ETB Focusek eman dituna azkeneko emaitzetan esate baterako peperi bat gehiago ematen dio, eta ikusi beharko litzateke EAJak ea galdu dituen horiek nora doazen, eta izan daiteke aukera bat pepera joatea ikusi behar da, nolakoa dan besteak beste jeltzaleen boto emaila. Podemosek 6-tik 0ra pasa izan, eta Sumarren 1-2 hori egon izana, pentsatu dezakegu badela EH Bilduri nolabait MS edo EH Bilduri behintzat boto kopurutan igoera eragin diona, baina ikusi daiteke ETB Focusen ere badagoela gorakada alderdi sozialistan. Beraz, uste ez dela hain sinpleki irakurri behar inkestena eta nahiz eta emaitza honenak EH Bildu eta EAJari eman, ezin dugula pentsatu baten eta bestearen artean erabakitzen ari direnik, bakarrik behintzat, baizik eta
beste alderdi batzuetara ere boto trasbasea ere badagola. Beraz, ez nuke esango simplea denik irakurketa. Ez dizut erantzun igual, baina bintzat aldagai batzuk ematen saiatu naiz irakurri ahal izateko zalantzati diren ehuneko 2 hori. Lasai maiderretzen galdera trampa bat gainera. Kaso abia puntua bai interesgarria delako, datu festa honetan nondik nora etor daiteken sorpresa akaso. Aipatu dizuegu eskuinari dagokionean, izan daitekela Alderdi Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko trasbasea edo boto konpartitu hori. Esan dezakegu ezker konfederal hori kanpoan gera daiteken une honetan ezker abertzaleari ezin ikusi diotenak Alderdi Sozialistara jotzea edota botoa ez ematea zuzenean. Beste zenbaitzuk diote badagoela halako zalantza bat Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren arteko eta arte horretan, Ane Lindaneri irakurri diogu, batek zein bestek kezkatzeko arrazoiak lituzkeela Eusko Alderdi Jeltzaletik batera ala bestera boto trasbase hori baldin badago zerbentsatu ematen duelako. Tira, goazen berreskuratzera lagunduko digute eta Euskal Irrati Telebista kate publikoan izan dute debaterik, hor ikusi ditugulako hautagai guztiak, bertan ikusi genituen gainera, Otxandiano eta Pradales eta Otxandiano, tira, zer esana eman du, aste honetan errepikatuko denak, baina euskarazko izan zen atarikoa. Martxan jarri den politika txarrak izan direlako, eta politika hoietan zuek guztiok egon zarete. Euskadirako proposatzen dugu da gutxiago lan egitea soldata berdinarekin eta gure programan 32 orduko lanaldia proposatzen dugu. Zenatuta gaude, 32 orduko lan astea oraintxe bertan izenpetuko genukeelako eta gainera soldata hobeekin. Pena, akaso kanpo geratuko delako kasu honetan Sumar. Alderdi Popularretik bestalde, Laura Garridotaz esango dugu euskara maila nabarmen hobetu duela eta zirikatzeko gaitasun handiz datorrela Alderdi Popularra. Akaso, azken garaietan lozorroan edota gainbeheran depre pixka batekin edo ajearekin ikusi dugun Alderdi Popularra de Andres buru fuerte datorrela. Eta akaso Eusko Alderdi Jeltzalearekin gobernatzeko asmorik ez, baina baldintzatzeko eta itunak lortzeko helburua behintzat antzeman zaie, batzui zen bestei akaso. Bai, eta nik ezakite batean horrek joteri zinbateko mina eman zion, baina Laura Garridok, bai, ETV-ko debate horretan, baina baita ere egun balenago Televisión Espainolak emandako horretan de Andresek berak azpimarratu zuen behin eta berriro Gipuzkoan eta Gasteizen sozialistek eta jeltzale gobernatzen baldin badute PPren debalde emandako botoari esker izan dela eta azpimarratu dute gainera, orain halako tesituran baldin badaude jakin dezatela bai Alderdi Sozialistak eta bai jeltzalek ez dela gratis emandako botorik emango gobernua osatu ahal izateko orain arte osatu den paktu berarekin. Eta hori azpimarratu dute, beraz nolabait erabaki horrak izan daitezkenaren asunto horrekin jolasten ari dira, eta ez hori bakarrik baizik eta beldurrarekin ez, beraiek izango balute bezala giltza EH Bildu ez iristeko gobernura, eta hori da azkeneko egun hauetan behin eta berriro ematen ari dian mezua Alderdi Sozialistatik. Alderdi Sozialistatik ez barkatu, Alderdi Popularretik. Eta Alderdi Sozialista aipatu duzula, Alderdi Sozialistaren posizio berriz asko zerosoagoa, hain zuzen ere Alderdi Popularraren babesa behar izan gabe gobernuan segitzeko, baina azken inkestabek diote behintzat indar gehiago lukeela, kasu honetan Euskal Herria Bilduk ikusteke, ez da, eta izaten bozkatuena azken garaiotan eta politika behintzat derrigorrez gobernatuko duena, hori badakigu joko politikoak bestelako agindu batzuk izaten dituela, baina eztabaidarako behintzat interesa behintzat eraginduen kontua izan da. Behar dugu estatus politikoa jarriko gaituena parez pare estatuarekin. Emango diguna harreman bilateral efektibo bat estatuarekin. Eta uste dut Euskal Gizartean badagoela mandatu bat horretarako. Hori independentzia da. Hori ikusiko du zer da. Independentzia da. Jaso dezagun Euskal Gizartearen mandatua. Aldera oso zuzena da. Alderdi politiko guztiekin hitz egingo dut. Nik ez dut esklusiorik egingo. Alderdi politiko guztiekin hitz egingo dut. Eta importantea da gobernagarritasunaz hitz egiten dugunean zertarako. Aitortuko dut, alako iruzkin jokosoak eragiten edo pizten dizkiatela.
neure baitan, oroar hauteskunde kanpainak badute, halako puntu erridikulo ez dugu esango, baina ikutu komikoa ere badute, zenbat promesa, zenolako debate gaitasuna edo maila bera ere, batzutan lotxagorritzeko ere modua bada. Eusko Alderdi Jeltzalea ikusi dugu Euskal Herria Bilduri halako desgastara egin nahian bide subiranista hori nolabait alde batera ez dute duen utzi, kasi badirudi, Bildu orain ezker konfederal bilakatu dela, haze saltxamaltxa eta eneko handu eza gainera halako kanpaina berezi bat egiten, eneko neta, zorioeneko ere entzun diogu, Alderdi Sozialistako gaztei asteburu honetan. Ez dakit banik, seriotasun falta puntu bat ere ez duen izan kanpaina honek, argi dagoena da, serioski adierazi duen kontua dela, PSek erabakitzeko gaitasuna izango ote duela, ala izango dute da benetan Maider, nola ikusten duzu? Ez dira gehiagitxo esatera iritsi, agian ez dira ingako izango ez dakit. Ez da iritsi edo ez, baizik eta beraien leloa da Alderdi Sozialistari botoa ematea dela erabakitza, dela erabakiko dun bakarra azken finean, hori da Alderdi Sozialista behin eta berriro aldarrikatzen edo bere mantra bihurtu dena, ez da aldarrikatzen duen zerbait, baizik eta behin eta berriro errepikatzen duen zerbait. Egia da inkestek ez diotela gora bera hundiegirik ematen sozialistei, eta itxura guztien arabera jeltzaleak iriste baldin badia gutxiengo horretara berriz ere gehiengoa lortzeko Alderdi Sozialistarekin, ez dirudi oraingoz behintzat posible izango danik beste egoera bat, agian agian ikusi beharko dugu apirilaren 22tik aurrera, baina zentzu horretan Alderdi Sozialistak ez du ezer galtzeko, botoetan iruditzen zaitelako galdu ezula egingo ikusi behar da, jeltzaleak iristen diran gutxiengo horretara, eta horren arabera sozialistek bestera batera ere aukeratu beharko dute, edo erabili beharko dituzte beraien kartan, nahiz eta eneko handu ezan behin eta berriro esaten ari dan, inundik inora ez duela gobernatuko Bildurekin. Eta esaten du ez duela gobernatuko, eni uste eta oso tematuta gaudela, lerroburuetara eramaten, esaten handuezak berak Pedro Sánchezi esan ziola, ez inola zere ez zuela Bildurekin gobernatuko, baina gauza bada gobernatzea eta beste gauza bada albidetzea Bilduren gobernu bate. Gauza desberdina da eta hori ez dute ez esan, oraingoz. Gaur goizean bertan gainera naiz irratian aitortu du eneko handuezak berak Euskal Herria Bildurekin sarri hitz egiten duela. Beraz, komunikazio faltarik ez dago, egia da, kanpainako ez dakit antzerki honek batzutan zerpentsatu ere ematen duela, inor ez dela fidagarria akaso, baina argi dagoena da komunikazioa eta harremanak egon badaudela, eta sukaldeko lan horrek ere zerbait ekarriko duela, izan gobernagarritasunari dagokionean, izan itunei dagokienean, izan ere osakidetza eta etxebizitza bezalako auziak edota estatu plurinazional horren eztabaidan urratsak etorri beharko dira, estatutuaren berrikuntzarekin, eta beste formatu batzuetan, baina aldaketa eske badabile bozka oroar, ikusteke beraz emaitza zen izango den edonola ere, Ajurianeako paktu hori sortu aitatzat ere jo genezaken Ardantza lehendakariaren heriotza, estatu hileta bat ere, hori guztia eta nola ez atletiken garaipena, gabarraren despliegea, inondik inora polemikatik libre egon ez dena. Zer nola eragin dezakete adierazpen hauek hauteskunde kanpaina dota bozka erabakian? Goazen entzutera, Asier Villalibre atletikeko jokalaria. Irakurri dugu bat baina gehiago hori, Villalibre gure territorio libre bakarra, ene bada, interesgarri dator kanpaina, oraindik ere azken txanpan sartuta gauden honetan. Haupa, arratsaldeon hori. Bueno, ez dutxu nahi txapasko sartu, así que lehenotari behin eskerrik askoan hori torti gaitik. Eta bigarren, hainbeste jente zauz hemen, hainbeste gazte, betizetan dabe guk influentziasko ekogula, así que gutxut esan ezaztuteko inoiz atletiken oinarri garrantzitsuenetariko bat, eta hori euskeri dela. Ez dakizue benetan ze politzean, zueri dan hori euskera zentzuti ezamamesen, Bilbon, kaletik, edo nundik, así que benetan, gazti hori, segidu euskeraz berbaitzen, nagusi segidu irakazen euskeraz, eta segidu igun gure oinarritarako bat bizitza zoan eroten. Gora Euskal Herria!
Salbatu, altzuen Bila Librek Atletiken kudeaketa eztabaidagarri hori euskara gutxi aditu zela, oro har pixka batek gabarraren antolaketa bera, gizonezkoekin bai, aurrez emakumezkoekin ez, gehiagizkoa izan zela, haserre bizian ikusi ditugu, beste zenbait biztanle ez dugu aztuko, Bilbo handia Euskal Metropolia izan badela, baina telebista kate publikoa esate baterako guztion sosarekin finantzatzen dela, eta akaso Gipuzkoar eta Arabarrak bigarren mailako sentitu zirela. Ezagitzu esan atletikekoa naiz. Ara! Eta bakitena da 40 urte eta gero, eta 2021 batean Realeko gizonezkoen kopa irabazita gero, ezin izan zala gola ospatu, eta agian 40 urte eta gero lehenbiziko aldia da, Ardantza hil zenean bezala, lehenbiziko aldiz aktibatu dela lehendakari bat hilo osteko protokoloa, antzeko zerbait gertatu da Atletiken koparen irabazi eta hori ospatzearekin, eta horrein ikusi beharko da, datozen kirol garaipenetan nola jokatzen duen telebista kate publikoak eta nola jokatzen duten instituzioek. Hori gizonezkoa dagokionez, neskek irabazitako kopei eta txapelketei dagokionez, ikusi besterik ezago bai Realeko emakumeekin, hemendikan hilabete batera finala izango da, eta ikusiko dugu nolako despliega izango den. Azkeneko aldiz emakumeek Atletiken txapelketa bat irabazi zutenean ez dira 10 urte ere pasa, 8 pasa dira, eta netzan gabarrarik atera ez, orduan. Horretarako ere ez bakarrik lurraldetasunari dagokionez, baizik eta genero aldagaia ere kontuan hartuta pilan jarditzatela. Maider, estuasunen jarri zaitu baina lasai. Atletik zale izaten segitu ala izango duzu, lasai ederrean, kontraesanik gabe ezin delako bizitzan aurrera egin, hala ere, Bilbo handia, Aresti jauna, azken aipamen batekin, Maider. Bitxikeria okarri dugu, ikusi egunean Koldo Tellitu ikastolen lehendakari izan dakoa sare sozialetan hain ez dakite Arestik hau entzungo balu, berriz ere lurpetik aterako litzateke eta alderantziz esan da. Lurpetik atera eta berriz ere zerraldo eroriko litzatekela bere hilobian. Entzun dezagun Denis Itxaso? Gure aitaren etxea osakidetza da eta defendatuko. Maider Galardi, hauteskunde kanpaina honetan, oraindik ere datozen egunotan tartea geratzen da, maila goratzeko aukerarik izango da, egia esan da, deigarri izan da, deigarri izan da Denis Itxasok eraulitako baliabidea. Eta horrek egiten egiten dira, bakarrikan estatalletara begira alderdi sozialista bozkatzen dut ere, baizik eta hemengo sozialistei ere ez, eta nik uste datozen egunek emango dutela itxura dakat bihartik aurrera edo biharko debatetik aurrera gauzak serioago edo bakoitzak ere irtera, tokira abiatuko dela, pixkat filak izteko, baina hendikan badazkagu ordu batzuk alako konposidadeak eta entzuteko. Laxe, honekin bakean utziko dugu gaurkoz Maider Galardi lankidea analiziaren tarteari bukaera emango diogu, baina joango gara kasi mozal legetik esan dezakegu libratu direla, baina isuna ere hortxe zuten Atletikeko jokalariek. Tira, zeini ukurritu Sabin Etxe inguruan elektrotxaranga batekin baimenik gabe ateratzea? Ikusten duzue, Gernika urteurrena zerbitxarrez gertu dugu, Errepublikaren aldarrikapena, berau Gerra Zibilaren ukazioan bizi den eskuin muturra, lotxari gabe badabilela. Tira, argi dagoena da, urrats batzuk eman direla, beharrezkoak akaso batek esango du berandu dator, tira, heldu da, eta Gernika lekuko bada Euskal Herriaren eta Gerra Zibilaren lekuko zuzen gisa. Gernika,
enfrento a mi ama. Y entonces me dio una carpeta con recortes de la época y ahí leyendo los periódicos y las revistas de la época aprendo que mi aita fue torturado brutalmente durante 9 días y que se murió por esas torturas. Tamara Muruetagoiena ezagutzeko aukera izan ez baduzue orain, Donostian giza eskubideen jaialdian estreinatu berri baita, Oihartzunak atxerekin idatzita, Oihartzungo medikua baitzen Esteban Muruetagoiena alaxe darama bertako osasunetxeak izena bera ere, baina zer gertatu ote zen Oihartzungo medikuarekin 77. Tira, esan dugu, gerra zibila aipatu bezalaxe, frankismoak zer nolako arrasto utzi duen, eta baita frankismo ondorenak ere. Bere aitaren izena berreskuratu eta gertatutakoa argitu, aitortu eta konpontzeko bidean ez du amorerik eman Tamara Muruetagoienak. Euskaraz zertxo bait badaki, Estatu Batuetan bizi da, baina bihotza Oihartzunen du egunero Tamara Muruetagoienak. Hoy en día se han pasado 30 años desde aquel momento. Yo no puedo conciliar todavía aquello, ¿no? No puedo. Esa es la perversión, la crueldad más bestial. Fue durísimo conocer aquello. Alaxe denbora gainera etorri zegula, baina badakizu egunero hemen izango dituzuela kolpez kolpe antenatikat, informazioa, zerbitzu hemen duzue, etxetik etxera, baina ikuspegi azidoarekin enoski baietz bihar gehiago, eta hor nahi zaituztegula gorakarri, eskerrak ematarekin batera. Ez dago lehengo argazkirik, aizterrazuko dantzetan.